Mila esker, konbidatzeagatik, berriro ere, joan den urtean izan nintzen beste mailakoekin, eta oso gustora pasatu nuen. Orain berriro ere zuekin euskeraz egingo dugu, ezta? Bai. Berriro ere zuekin. Ederki, asko naiz, badakit galdera asko dauzkazuela, baina asko naiz ipuin bat kontatzen. Jornazi asko gustatzen zitzaion ipuin bat. A ber, eta jarraitu behar da atzekin. Atz potoloa abiatu zen mendira. Atz erakusleak ikusi zuen erle bat. Atz luzeak ukitu zion burua. Atz nagiak jaso zuen txista, eta atz txikia itzuli zen negarrez. Atz potoloa abiatu zen nora? Atz erakusleak ikusi zuen zer? Atz luzeak ukitu zion zer? Burua. Atz nagiak jaso zuen zer? Zista da, edo zista. Eta atz txikia oso, bi. Bueno, gero beste bat egin dugu, orain, erantzuko ditut galdera batzuk. Eta asko garen ez, banan, Zein, badokazue, ordena badokazue? Maiakoak igual. Lehenengo. Beraz, hasi maiakoak. Lehenengo. Entzun erantzuna, Lehenengo maila, hasi galderak iten. Venga, Evelyn. Idatzi ditut, Jonasenak dira 6, eta gero beste liburu batzuk, bai ondixogoentzat, eta bai helduentzat, eta denetara, 50 edo. Baina dira, batzuk oso txikiak dira, Horregatik. Bai, bigarren galdera. Zergatik ez dute Jonasi harrapatu? Zergatik ez dute Jonas harrapatu? Harrapatu, zeran, laporretan? Bai. Zera, Jonas dagoen dendako emakumea despistatua dago, eta gainera dendako emakumeak ez du pentsatzen Jonasek harrapatuko duenik arrautzarik. Eta gainera Jonasek ere ez du harrapatu nahi, baina esku bat dauka oso urduri. Eta esku horrek nahi du, eta besteak ez, eta esku horrek nahi du, eta azkenean harrapatu egiten du. Baina gero emakumeak Jonasi oparitzen dionean, Jonasek sentitzen du, hemen ez du jartzen, baina Jonasek sentitzen du lotxa, ez? Jonas egiten da lotxa, oparitu egin dit eta nik harrapatu egin dit, ama, zer egin du? Eta orduan, zer egiten du eskuak? Itzuli, Itzuli egiten du. Orduan, hortxe, pentsatzen du, ez dut ondo egin. Bueltatu egin. Bueno, beste. Jonaslari liburua idaztea asko kostatu zaizu. Idatzi nuen, hau, 2 astetan edo horrela aurrenekoa idatzi nuen, baina gero aldatu nizkion gauza asko. Adibidez, kremazko pastelarenak eta horiek danak gero sartu nituen. Eta orduan, pasatu nuen liburuarekin urtebete, baina poliki eta lasai. Urtebete pasatu nuen liburuarekin, aurrena asmatu nuen, ipuina eta gero egin dizkion aldaketak, pila bat aldaketak. Aurrena ipuin txikia zen, eta gero jarri dizkion pastelak dena, eta hori. Zenbat urte dituzu?
Baditut 58. Asko. Bai, hurrengoa. Non bizi zara? Orain bizi naiz Antiguan, baina ni izatez adunakoa naiz. Aduna dago hemendik 21 kilometrora, eta herri txiki bada eta hangoa naiz, eta ara joaten naiz askotan, ara joaten naiz lanera askotan joaten naiz. Baina eguneroko bizitzarako eta lanerako, unibertsitaterako eta horrela, hemen Donostia. Zure lana interesgarria da. Interesgarria? Bai, gustatzen zaigarako. Gustatzen zaizunean lan bat, edozein lan, zuri gustatzen zaizunean lan bat, interesgarria da. Orain, gustatzen ez bat zaizu eta egin behar baldin badezu, ez dakiz zergatik, oskaro igual bizitzeko, edo igual ez zaizu gustatzen baino, adibidez, niri ez zaizu gustatzen bat ere plantxatzea. Nahiago dut, arropa garbitu, zeintzilikatu, plantxatzea ez zaizu gustatzen, eta nahiago dut zimurrak ekondu. Eta nire mazteak esaten du, zimurrarekin ez da orduan bakarretan plantxatzen dut eta beste batzuk berak plantxatzen du, ni baina hobeto plantxatzen du. Baina egin behar da, batzuetan gustatzen ez dena ere, Bueno, oixe, liburu honekin pasatu nuen urte bete, baina beste batzuekin, adibidez, poema liburuekin eta hoiekin gehiago pasatzen du, zen poema txikiak dira eta azkar egiten dira, baina liburu osatzeko asko pentsatu behar da, eta igual poemak aukeratu, berdintzu samarrak, gaiarekin da orduan pasatzen dut, poemekin jolasten ibiltzen naiz, jolasten bezala liburu egiten da 3 urte eta 5 urte eta horrela pasatzen dut. Poemekin, baina ipuinekin urte bete, ipuin txikiekin. Esteren bat? Eskatantu mantia entzuteko, Bai. Zergatik, bira. Ni hasi nintzen, ingoetan gustatzen zitzaidan, noski irakurtzea asko. Baina idaztea, pixka egiten nuen nire eskolarako, eskola zela, ipuinak asmatu eta horrela. Baina hasi nintzen asko idazten, maisu ibili nintzenean. Ibili nintzen urte askotan maisu zuen adinekoekin eta orduan hasi nintzen nire gelako aurrentzat idazten, ipuinak eta gero aldameneko gelakoak ere irakurtzen zituzten eta ipuinak eta poemak eta horrela hasi nintzen egiten, nire ikasuentzat. Eta horrela egin nintzen zaletu. Ikasi nuen idazten ondo edo nik ahal dudanean bintzat. Ahal dudan ondo egin. Hori ondo Bai? Esan beste bat? Lehenengo baia, jazta ez da? Bigarren baia. Esan duzu galdera bat orain? Iruditu zait? Bukatu dira orduan? Bai, orduan hemen bukatu da, eta hemen hasi baino lehenago beste ipuina. Hau ere eskuekin jarraitu behar da, Bazen behin pirata bat Pasaian, begi bakarra, esku bakarra eta hanka bakarra. Behin, goza handia zeukan batean, hartu zuen eskukala bat intxau eta dena jan zuen. Azaleka guzti, azalak kendu gabe, kras. Eta erori zitzaizkion hortz guztiak. Bat izan ezik, handik aurrera deitzen zioten Pasaiako pirata
begi bakarra, esku bakarra, hanka bakarra, eta hortz bakarra. Baina zuek egin behar duzuen diseinatu. Bazen behin pirata bat pasaian, begi eta behin gozea zoikon batean, hartu eskukada bat intxau, eta agora sartu zuen dana irentzi zuen, azal eta guzti. Nola? Eta erori zitzaizkion hor guztiak bat izan, zi. Eta handik aurrera deitzen zioten Pasaiako pirata, begi bakarra, esku bakarra, hanka bakarra, hortz bakarra. Oso ongi. Bueno, orain, galdera batzuk ordenatu. Txikitan ipuinak idazten zenuen? Bai, gustatzen zitzaidan izugarri. Bazize, garai hartan, ez zegoen telebistarik. Nire etxean eta nire herrian ez zegoen telebistarik. Eta joaten ginen, nire herria txikia zen eta zinerik ere ez zegoen. Orduan, joaten ginen, ume guztiak Bilabonako zinera joten ginen, oinez. Eta ni txikian nintzen 7 urte nituen, eta ondienak 14 urte. 14 urteko horiek zaintzen dituzten gu, eta joaten ginen, zera, zinera denok, herriko guztiak. Eta gero, nik egiten nuen etxera iristean, ja idazten ikasten, ja banekin pixka bat, eta kontatzen nuen pelikula, eta gero egiten nuen aurratu, sartzen dituen nire lagunak pelikula horretan, eta egiten nuen asmatu, horrela ze hasi nintzen ipuinak asmatzen nuenetan. Pelikulaetan sartu eta han kontatzen dituen abenturak nire lagunenak. Txikitan zer zenuen gustoko marraztea ala idaztea? Marraztea asko gustatzen zitzaidan. Gustatzen zitzaidan izugarri marraztea tigreak. Ez dakit zergatik, tigreak marraztea izugarri gustatzen zitzaidan, txikitan. Eta gero, idaztea ere bai, oso gustoko nuena, idaztea. Marraztea oraindik idazten ez nekiela ere gustatzen zitzaidan marraztea, eta gero ja idazten ikasi nuenean horiak egiten dituen. Marrazko, eta gainera gustatzen zitzaidan baita ere eskulanak egitea, eta hori ere. Zein da zure lehenengo ipuina edota liburua? Bueno, nire lehenengo aurrentzako lehenengo liburuak izena du Begi Niñaren poema. Begi Niñaren poema, poema txikiak, fotografiak izela eta argazkiak izela txikiak, eta deitu nion Begi Niñaren poema. Eta ipuinak zidan egunez parke batean, Grigor Jonasen antzeko beste pertsonaia bat, aspaldikoa Grigor izeneko bat, eta haren ipuinak idatzen dituen lehenengoa. Idazteko ideiak nondik hartzen dituzu? Hartzen ditut gertatzen diren gauzetatik. Asko, gero beste asko liburuetatik ere, bai. Baina asko dira gertatutakoak, niri txikitan gertatutakoak, nire semeei gertatutakoak, nire seme edo alabari gertatutakoak, nire ikaslei gertatutakoak, nire lagunei gertatutakoak, hartzen ditut eta gero asmatu egiten dut, gero inventatu egiten dut, asmatu egiten dut, hartzen dut igual nola ume bat gogoratzen dut nola erori zen behin eskaleretan behera. Hartzen dut hori eta gero jarraitzen dut historia. Nola eraman zuten ospitalera, eta hori. Idazteko gela berezien bat duzu? Bai, nire gela bat badaukat idazteko, adunan daukat, adunako ni jaio nintzen etxean, eta han gela bat daukat. Eta gero gustatzen zait asko, hemendik aurrera, beroarekin eta gustatzen zait terrazan idaztea. Hartzen terrazan eta askotan gauean ere bai, zer batekin, lanpara txiki batekin aritzen naiz idazten terrazan. Eta entzuten dut
ontza entzuten dut, eta batzutan ikusi ere bai gainetik pasatzen, txuri-txuria pasatzen da. Gainetik. Bueno, txuria hau izaten dut txuri. Idazteaz gain zer beste zaletasunak dituzu? Ba, gustatzen zait asko musika. Oso musika zalea naiz. Eta gustatzen zait bai entzutea eta bai pixka bat jotzea ere bai. Musika. Pianoa pixka bat jotzea eta lehen gitarra jotzen duen, baina orain etzia daukat gitarra eta piano pixka bat. Eta gero entzutea asko. Gero mendian ibiltzea, kontzertuak entzutea, pintura erakusketak ikustea, filmak gustatzen, pelikula gustatzen zaizkit asko, aspaldiko pelikulak ere bai gustatzen zaizkit. Eta horrelako gauzak ez, mendia asko, mendian ere asko ditzen. Noiz idatzi zenuen Jonas Larrikuña? Ba, a ber, gogoratzen orain, hemen jartzen du... Ba, aspaldi, baina ez hain aspaldi ere. Gazu jartzen, Aztu intzaia jartzea. Gaina hau da, hirugarren zera. Ba, hau izango da gutxi gora bera duela 8 urte edo horrela. Gutxi gora bera, 8 edo 10 urte. Ja, urte batzuk pasatu dira. Etxean daukate, honen papera, noiz atera zen badaukat etxean. Baina kajoi batean gordeta ukitzen ditut. Jonasek zergatik itzultzen du arrautza? Ba, lotsatu egiten delako, sartzen zaio pena bezala. Aurrena larri dago, ez? Nervioso, larri. Eta gero sartzen zaio lotsatu egiten da, eta damutu egiten da, Berak ez du jartzen hemen, baina berak seguru pentsatzen duela, gaizki hau ez da egin behar. Eta orduan bueltatu egiten da. Jonasek katarrorik ez dauka. Orduan nola ba horren beste ez dula? Oso ongi. Niri behintzat pasatzen zait urduri nagoenean, ba ez dula pasatzen zait, ez daukat katarrorik eta ez dula urduri. Eta nire amak ere egiten zuen hori, nire ama urduri zegoenean egiten zuen. Non da? Ola urduri zegoenean edo asarra zegoenean nirekin egiten zuen. Orduan, ez dula egiten da batzuetan katarrogatik eta beste batzuetan urduri zaudelako eta beste batzuetan asarra eta beste, Hor zonaz urduri dago, Ipuineko txokolatuzko arrautzako arrautzak dira? Ba, nik buruan badakizu zein neuzkan kinder arrautza. Eta, karo, gure kaja horreak kinderra neuzkan, ze gure semeari gustatzen zizkiun kinderrak asko eta horien neuzkan. Baina, eskatu genuen, baimena, permisoa eskatu genuen zelan kinder enpresan, eta esan zeguten izenik ez jartzeko eta, bueno, jarri genuen arrautza. Seguro asko eskatu izan ez bagenu ez zuten ezer esango, baina eskatu genuen da, ez. Bueno, pagatu ezkeo bai, baina, gainera pagatu egingo duzu, propaganda egiteatik. Zure ustez gozoki asko jatzea benetan kaltegarria alda? Bai, asko jatea bai. Gozokia jan behar dira oso zerbait ospatzeko. Batzuek esango duteak, nik beti ospatu nahi dut, baina, bueno, gozokiak jan behar dira, igande batean, edo larun batean, edo urteak. Beste da, kaltzio galtzen da, pixka bat janda, parteka janda ez da ezertan, bestela kaltzio galtzen da, eta egunero gozokiak eta gero renga, donuts eta gero azukrea eta renga, azukrea gehiagi kaltzioak entzen dut, uste, ala esaten dute, oan pixka batek.
egun berezietan, goxoku batzuk, nik ere jaten ditut. Gustatzen zaizkit, zera, jaten ditu gutxita, hilean behin edo horrela, baina gustatzen zain malbabizkozko karamelu bat. Eta badaki zergatik dan, malbabizkoa eman ziraten egon nintzen lau urte nituela ospitalean, gaixo, eta pasatu nuen gaizki, pasatu nuen. Eta orduan, nire aitonak ejertzen zizkidan malbabizkozko karameluak, eta hori izan eguneko poza, ez? Hain gaizkin hon da, aitonak malbabizkozko karameluak. Eta orain malbabizkozko karamelua jaten dudanean, gogoratzen dut dura. Jaten dut hilean behin edo, malbabizkozko karamelua. Zuk ezagutzen alduzu Jonasek jokaera izan duen umeren bat? Bai, ezagutzen duen. Eta esango dizuet zein izan zen. Izan nintzen ni txikia nintzenean, joan ginen festetara, beste mutiko ongideekin, joaten ginen baita ere festetara. Eta nik baneukan festa bat, edo horrela, eta erosi nuen, zera bat, txokolatezko gauza bat. Eta izugarri gustatu zitzaidan, eta gehiago ez naukan erosteko, eta antzo konpila bat. Eta ikusi nuen beste mutiko bat, hartzen eta inork ez zion ez errazan. Hala! Nire joan izan nik ere hartu egin nuen, txikia izan, hartu egin nuen, eta ikusi nituen orduan saltzaileak, eta egin zidan erreita bat, izkikara. Orduan, Jonasen hori nik izan nuen txikieta bai, txikietan. Eta lamutu nintzen. Ipuin honekin irakurtzen irakastea nahi altu nuen? Ez, nahi nuen, erakutsi nahi nuen, nola batzuetan zerbait nahi dugu, zerbait nahi duzuzuk, ez? Eta nahi dut, eta hor dago, eta ez dezu pentsatzen eta hartu egiten duzu, eta gero konturatzen zera, hori ezin da egin. Eta hori, orduan, konturatu egin dara horretarako egin dut. Ume txikiak, 3 eta 4 urterekin batzuetan konturatu gabe, nahi dut, eta hartu egiten dut, baina ezin da hartu. Hori da. Zuek ez, baina txikiagoak, Jonas oso txikia da, eta orduan nahi dut, eta hauek ere, iraki. Eta amaitzeko zein nazu idatzitako ipuinik gogokoena? Bueno, ipuinik gogokoena niretzako zaila da esatea. Beti esaten dut, galdera horren aurrean beti esaten dut, niretzat ipuinak direla, nire ume txikiak bezala. Eta orduan zaila da, baina agian lehenengoa berezia izan zelako, ez? Begin nirearen poema niretzako lehenengoa izan zen, eta orduan berezia. Beste ipuin bat kontatuko dizuet orain? Eta bukatu. Eta klasikoen artean zein gustatzen zaidan? Neri asko gustatzen zait Loki ederra. Eta badakizu zergatik, Loki ederrarekin niri alabari gustatzen zitzen. Egingo dugu behatzekin, baina prestatu behatzak, pixka bat zaila da, hau da bat, hau da bit, hau da hiru. Eta hau da kandela baten poema, zuek segitu, nahaztu gabe, bat, bi eta hiru. Bat, bi eta hiru. Kandela ezin piztu. Kandela ezin piztu. Hiru, bi, bat. Hiru, bi, bat. Kandela lo dauzkat. Kandela lo dauzkat. Hiru, bat, bi. Hiru, bat, bi. Ospolo bila ni. Ospolo bila ni. Batzu nahaztu iten dira horrela egingo dugu. Hau da bat, hau da bit, hau da txikia da bat, Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Kandela ezin piztu.
Kandela ezin dizut. Hiru, bi, bat. Hiru, bi, bat. Kandela lo daukat. Kandela lo daukat. Hiru, bat, bi. Hiru, bat, bi. Pospolo, bila, ni. Pospolo, bila, ni. Hori, ariketa hori egin behar da. Pianoa jo nahi baduzu egun batean egin behar da, hori. Bat, bi, hiru, hiru, bi, bat, hiru, bat, bi. Bueno, orain beste bat erraxagoa egin duzuet. Dana segidan, atzera bueltatu gabe, baina ordena eraman behar da, Hau da boda bat, esteiak, eskontza bat. Eta gonbidatuak, kontatzen zenbatzen ari gara. Jarraitu nirekin, honekin hasiko gara txikiarekin, beste, txikiarekin. Honek bat estaiak zituzten, honek honi zer esan, gonbidatzeko hau eta hau, gonbidatzaile hau eta hau, honan ondiren 24. Berriz, a ver. Erdi eskoekin, a ver. Txikiekin hasita, txikiekin. Honek eta honek, bat estaiak zituzten, honek honi zer esan, gonbidatzeko hau eta hau, gonbidatzaile hau eta hau, honan ondiren 24. Hori da poema zahar bat hori izanik asmatu, hori da aspaldiko poema. Orain, igarkizun bat jarriko dizuet, haber nork asmatzen duen, haber. Zuek errepikatu dena, haber. Hankak bai. Onik ez. Luze edo motz. Sonik ez. Galtzerdiak erdi. Berako zori. Zer dutena ba? Hanka bat. Berriz, kantzatu, eta begirazu niri, Hankak bai. Onik ez. Luze edo motz. Sonik ez. Galtzerdiak erdi. Berako zori. Besoa. Ez. Hanka. Hankak ditu, baina oinik ez du. Belauna batzuetan tapatzen du, beste batzuetan ez. Ez. Iaia esan du, Oinak ez ditut tapatzen, Orkatila pixka bat tapatzen du, bai. Batzuetan ikusi egiten da, beste batzuetan ez. Kokotxa ez, bere dago bat. Bueno, batzuek, ikusi izan du batzuek kokotxera nio... Kokotxa ikuste, batzuera. Jo bezazpira nio. Besoa. Eskua. Burua. Ez. Ilea. Ez daka gorputzik. Gerritik berantz. Hau ez dauka. Pista. Gerritik berantz. Hau ez dauka. Gerritik berantz. Gerritik berantz, hankarik ez. Oinik ez. Hankak bai, oinik ez. Oinik ez. Gerritik hankak bai. Oinik ez. Eta luzeak tapatzen du belauna eta motzak ez du tapatzen. Ez. A ber, Galtza. Begira, zera orain errepikatu
errepikatuko dugu, eta pentsatu zuen galtzak. A ber, diran, ondo deskribatzen deo. A ber, hankak bai. Hankak bai. Onik ez. Onik ez. Luze edo motz. Luze edo motz. Soinik ez. Soinik ez. Galtzerdiak erdi. Galtzerdiak erdi. Bederako soinik. Gal. Habera horren, errengoak lagunduko dizkidazu, Pentsatu eta gainera amaitu behar dut berdin, bertsoa bezala eginez, A ber. Burua aurrena, isatxa azkena, isatxa dirudidena, burdin bidean barrena, txistuka dator, Trena. Burua aurrena, isatxa azkena, isatxa dirudidena, burdin bidean barrena, txistuka dator, Oso ongi. Eta beste bat orain, beste bat, hau zaila da, baina niri begiratzen baldin badirazue, ja ez da zaila, Pistak eman gabe zaila da, a ber. Ahoa bai. Ahoa bai. Hortzik ez. Hortzik ez. Sabela bai. Sabela bai. Txilborrik ez. Txilborrik ez. Ipurdia bai. Ipurdia bai. Ipurtzulorik ez. Ipurtzulorik ez. Belarria bai. Belarria bai. Entzumenik ez. Entzumenik ez. Eta txapela ere bai. Txapela ere bai. Baina ahoa tapatzeko. Zer dan? Bai. Ez. Kazuela. Kasua txikia ez, handia, Lapikoa. Ikusiko dugu, lapikoa edo kazuela handi bat, Eltzea, lapikoa, dira. Pentsatu, beltze handi bat, patatakin beteta, a ber. Ahoa bai. Ahoa bai. Hortzik ez. Hortzik ez. Sabela bai. Sabela bai. Txilborrik ez. Txilborrik ez. Ipurdia bai. Ipurdia bai. Ipurtzulorik ez. Belarriak bai. Belarriak bai. Entzumenik ez. Entzumenik ez. Eta txapela ere bai. Txapela ere bai. Baina ahoa tapatzeko. Garbi da ez, kazuela. Juan Cruz, hirugarrengo mailan ere hor gabitzate txalepurdika zalantzetan. Galdera batzuk eskatera. Bai, esan. Liburu honek beherak ez, baina ipuinek, Jonasen ipuinek bai, dira 6. Eta orduan, urrengoa da Jonasek arazo potolo bat du. Eta arazo potolo hori da, ohean pixa egiten duela. Gehiago ez dizut esango, bai. Ez, kontatu irakurri behar da. Nola konpontzen du. Baina konpontzen du. Bai, konpontzen du bere Izeba Pauli lagunduta. Izeba Pauli beti laguntzen. Izeba Pauli laguntzen dio arazoa konpontzen. Bai. Nola? Izenburu hori, jarri dioz, Jonasek gaizki pasatzen duelako. Momentu batean ja, arrautza harrapatzen duenean, Jonasek gaizki pasatzen du, oso larri dago, oso nervioso, larri. Orduan, horregatik jarri nion, momentu importantea dago ipuinean hori. Bai? Bai?
liburuak egitea? Oso ondo pasa nuen, Jonasen liburuak egiten oso ondo pasa nuen. Eta jarraituko nuen, baina orain, bakizue krisia dago eta liburuak ateratzen kosta egiten data, baina bai, nik oso gustoa geratu nintzen Jonasen liburuak eta ondo pasatu nuen. Beste liburuak bat betik ateratzen nuen liburu hauek idazteko ideia. Ba, ora, zuzenean ez, baina zuk asko irakurtzen duzunean, etortzen zaizkizu ideia pila bat lehen irakurritakoak hori, bai. Baina zuzenean, kasu honetan ez. Baina, zera, irakurtzen duzu asko eta hori barruan geratzen da eta gero atera egiten da. Noiz hasi zinen idazten? Hasi nintzen, hogeita bi urterekin. Nola bururatu zitzaizun Jonasen liburuak idaztea? Jonasen liburuak idaztea bururatu zitzaidan, aurreneko egin nuen Jonas eta Oskailu Beldurkia eta aurrein kontatzen asko gustatu zitzaien eta gehiago eskatzen zuten. Eta hasi nintzen, gehiago asmatzen. Esaten zuten oso laburra da, oso txikia da eta gehiago. Egin nintzen horrela 6. Noiz hasi ziren Mikel Barberekin lanean? Jonas baino lehenago egin genuen beste bat, Andretxo Bizardunaren uhartea. Orain euskeraz ez dago, baina erderaz ja badago, La Isla de la Enanita Barbuda. Eta horrekin hasi nintzen zerarekin. Mikel Barberekin lanean. Mila esker. Eskerrik asko erantzuten. Oso, no. Horren, beste bat jarriko dituen, beste igartizun bat, a ver. Adi. Beira, Adi. Burua dauka, estalia, zapatua. Hanka luxe bat, ilusi, arropa kendu, eta jandiot burua, eta utzi dut hanka utzi. Bai. Piruleta edo, zurupa. Burua dauka tapatua, estalia. Hanka luxe bat, ilusi, arropa kendu, eta jandiot burua, eta utzi dut hanka utzi. Eta piruleta diztiratsuak kalean. Orain marrubizko, orain laratazko, orain mentazko. Piruleta diztiratsuak kalean. Orain marrubizko, orain laratazko, orain mentazko. A ver. Kalean, piruleta. Bai? Ez? Aldatu egiten du kolore? Kolore aldatzen da. Kalean daude, piruleta. A ber, begira. Piruleta diztiratsuak kalean. Orain marrobizkoa ze kolore? Gorria. Orain larantzazkoak eta orain mentazkoa ze kolore? Semaforoa. Semaforoak ez? Marrubia, gorria, laranja eta menta, berdea. A ber, beste bat, orain zanko dut lehenengo mailako entzat. A ber, lehenengo mailako entzat zanko dut burdinazko sudurra sartu burdinazko hauan eta barrura joan.
Tornillo, bueno, tornillo ondo esango dut, baiet, baina beste bat ere bai. Ahoan sartzen da. Giltza. Baina tornillo ere ondo. Giltza ere bai, Burdin asko, sudurra sartu burdin asko hauan, eta barrura joan zu. Orain, bigarren mailako entzat, a ber. Bigarren mailako entzat, a ber. Baratzan zintzilik lotza. Elkarri loturik daukagu mototxa. Eta guri begira dago atean ton. Bigarren mailakoak, Zanahoria. Ez? Ala. Tomatea. Baratzan zintzilik lotza ze kolore? Elkarri loturik daukagu mototxa. Eta guri begira dago atean tom. Zer da? Tomatea. Orain hirugarren. Hirugarren maila. Adi. Venga, Prest. A ber. Adi. Gizon zuri luxe bat oean. Hile berdeak airean eta bizarrak oinean. Hirugarren maila. Hirugarren maila, bai. Gizon zuri luxe bat oean. Hile berdeak airean eta bizarrak oinean. Hirugarren maila. Esa erderaz duen dio. Tipula. Tipula. Bueno, a ver. Tipula ez da, tipula da gizon zuri potoloa. Baina nik esan dut gizon zuri luze bat. ¿Está aquí? A ver, hirugarren mailakoa. Ez bizarrak oinean, bizarrak. Porrua. Zera, beste pare bat edo. Beste bat. Beste bat, eta aia bukatu. A ver, nirekin batera, Hau da, bueno bat, gauekoa. Eta agertzen dira, kantuak eta txakurrak eta bat. Zuek errepikatu, imaginatu erloju bat, horrela ingoen, erritmoan, Kiku, kaikua. Kiku, kaikua. Lotan dago katua. Kiku, lapurra. Lotan dago txakurra. Kiku, bilari. Lo daudenen zaindari. Bueno, honekin zera bukatzen dugu, orain? Ez, denbora daukagu. Azkabaltzer, erakutsi igual dana. Dana edo
hasi finatzen, igual, eta pizkarratiko lanak eta lehenengo mailakoa. Lehenengo mailakoa. Guazen, Sí, esto